Egoitza honetatik Zabalgarbiko jarduera guztia kontrolatzen da segunduro eta ingurumen arduradunek lantegian gertatzen ari denarekin zuzeneko konexioa dute. Bukatu berri da urtero makinen mantenimendurako egiten den hilabeteko geldialdi teknikoa eta hiri hondakinak batzen dituen hobiak itxura hau dauka. Egunero 100 zabor kamioi baino gehiago iristen dira Zabalgarbira Bizkaiko 100 herritatik. Horrek esan nahi du urtero 225.000 tona zabor erretzen direla hemen, elektrizitatea sortzeko. Parrilla batian sartzen dira, erretzen dira, 30 tona orduan, temperatu oso altuetara, bereziki kentzeko alduten produktu guztiak esaten dutenak toksikoak direnak, baita ere hortik aurrea depurazio gasak eta bai partikula guztiak hartzen ditugu eta garbitzen dira. Erretzeko prozesuan ez da gaza edo gasolioa erabiltzen, zaborra autokombustio bidez erretzen da. Sortzen diren hondakinetatik txatarra eta eskoriak berrerabiltzen dira, eta errautsak arriskutsu izan ez daitezen baimendutako enpresa batek tratatzen ditu. Zabalgarbik etorkizunean bestelako energia berriztagarriak sortzeari begiratzen dio. Hemendik aurrea gabiltza bilatzen ur beroa eroateko, Bilbo handira edo nonbaitera, edo halako beste sistema batzuk konbustible moduan erabiltzeko ez dakit, gure ibilgailuetan. Lantegia Aintzinako meategi baten lurretan dago, dozenaka turbina, hodi eta deposito gordetzen ditu. Urtean 365 egunetan lan egiten da hemen, 24 ordu egunero. 78 langile daude eta behin betiko 1000 lanpostu inguru sortzen ditu urtean zehar.